guztioi, Eusko Ikaskuntzaren bai ingurutan zaudete, hemen, Radio Vitoria. Datorren larun batean, abenduaren 3an, Euskara eguna ospatzen dugu, eta zuetako batzuek jakingo duzuenez, Eusko Ikaskuntzak berak sorturiko eguna dugu hori. Gurekin dugu, hemen Gasteizko estudioetan, Jose Mari Vélez de Mendizabal. Jose Mari, Eusko Ikaskuntzaren gerentea dugu. Jose Mari, Gabon. Eso, bueno. Bueno, berehala joango gara estatu batuetara, baina zer da Euskararen nazioarteko eguna? Bueno, Euskararen nazioarteko eguna, hain zuzen, izen horrekin ez, baina ospakizun berdintxuarekin, edo asmo berdintxuarekin, Eusko Ikaskuntzak 1998an sorturiko egun bada, Euskararen eguna, esaten zitzaioen orduan, eta Eusko Ikaskuntza bere 7. kongresuan egin zuen 1998an Miarritzen buruturiko kongresuan. Orduan, mezua zabaldu zen mundu guztira, Euskararen egoera larria ikusita, nolabait munduan barreiatuta zeuden euskaltzale guztiok nolabait multa egin zezaten, Euskararen onerako. Eta hain zuzen, handik urte betera, 1999an, izan ere aukeratu egin zen abenduaren 3ko data, San Francisco Xavier, eguna delako, eta orduan data hori aprobetxatuta, dei bat egin zen. Dei bat eta egia esateko oso arrakasta handiarekin, izan ere bakarrik Euskal Herrian, batzelge iparralden noski, hemen erabat debekatuta zegoelako lakorik, baina mundu guztian, New Yorken, Baionan, Parisen, Montevideon, Buenos Airesen, Caracasen, eta bar. Eta ordudanik hori gelditu zen, Euskararen eguna. Gero 2000 urtean gutxi gora bera, Eusko Jaurlaritzak nazioartekotasunaren labela edo ipini izan zion, edo ipinizion. Berez bazuena, izan ere, mundu guztian ospatu baldin bazen, 1949an, badirudi orduan ere Euskara internazionala zela, eguna. Hori zera, ezkipenean. Telefonen bestaldean daukagun laguna, Martin Goikoetxea ezagutzen alduzu? Nik zuzenean ez dut ezagutzen. Entzun izan diot, izan ere bentara gutxi nire alabak egin du elkarrizketa bat Guinamukan, nabok egindako bere ohiko bilkuran, eta entzun diot, eta biziki gustatu zaizkit bere adierazpena. Estatu batuetara jotzen dugu beraz, telefonaren bitartez, bestaldean, Martin Goikoetxea. Martin, Gabon. Gabon. Bueno, Martin, estatu batuetan jaioa zara? Ez, ni Nafarroan jaioa, Gorritin jaioa nahi. Gorritin, eta non bizi eta non egiten duzu lan? Ni bizitzen naiz Rock Springs herria, Wyomingeko estadun. Eta hor, Euskal Etxerik alda? Euskal organizazioa badu etxea ez dugu, baina badugu Euskal alkartea. Gu baden lekun, etxea egitera oendik ez gara aliatu, baina segitzen dugu gure kulturoko guazekin eta euskararekin eta badugu gehon organizazioa otan aurreratzen segitzen duna bai. Euskararen nazioarteko egunaren inguruan mintzatzen ari gara, ospatzen duzue estatu batuetan egun hau? Egun hau ospatu izan dutegu urte batzuk hortik orain bezala eskatutako gauz batzuk nola, baina gure artekoa daukagu ospatzeko euskararen eguna otsailerako jarria, han nabon bidez bilduko gara berriz neguko mitinen, eta beste gizara bizten zailetako eta gure euskararen eguna egingo dugu San Franciscon mikineakin batera. Nabo, aipatu duzu, zer da Nabo? Nabo da Nostrabanikako euskaldunen alkartea. Hori jarri zen oain dela 35 urte,
kulturari eta euskalkuntzari eusteko, eta hori da organizazioa kulturan aldabakarra ahitzen dena, gara guzartzen ez politikan, ez juzetan, kulturari eusteko bakarra, nengo kulturari, euskaltasunari eusteko jarri izaten dari. Euskal elkarteak, beraz, zenbat dira Euskal elkarte horiek? Bueno, Nabon azpian daude, 36 Euskal etxe edo Euskal alkarte biltzen direnak, antzartu daudenak. Hori da eguzki azpiko bat bezala, gainetik, gidari bezala egotun dena. Nabon lekua hori da. Horren azpian, zabaltzen dira kulturako gauzek, dantzak, euskarare orsatuetako, eta euskaltasunari lotzen zaion gauz guztietan, jokuak eta kultura guztiek. Hain zuzen ere, zeure erantzunkizuna euskara batzorde burua izatea da. Bai. Ze ekimenak, ze nolako gauzak antolatzen dituzue euskara batzorde horretan? Bueno, esango izan, azeginen garaietik, 1984an lehenengo ekarri nunik mitinera, eta euskara preservatzeko zerbait egin behar genduela, handik etorritakoak ari zirela galtzen, eta hemengo euskarari usteko, eta gero 1989an berriz, eta 2000-en, jarri ginen organizazio hori euskara preservatzeko, egin behar zen lan hortarako, eta orduan jarri nunten buru, neronek hartu nahi bandun hori segitzeko. Eta orduan hasi ginen hortan, eta geroztik euskal gobernuan bidez, eta laguntza asko bidez, badaukagu boga programa, hori inglesakin traduzitu dago gainera, da hori euskaletxetan aigera jartzen, oain gaurko daude 5 euskaletxetan gure helburua da beste 2 urtetan gutxienez 75 eunentzat jartzeko, zan jarri beharko egin duzke 15 oaiet eta egira hortan oso indar handiekin lotzen. Hala euskal alkarte guzitan izango dute internetez eta elkarrekin aritzeko bidea eta hortik euskara ikaskuntza gazteko bidea eta Gazteiztik hitz egiten dizuegu, eta hemen batzuek, ni ez nagoadoz, baina batzuek esaten dute ez dela posible euskaraz bizi izatea Gasteiz bezalako hiri batien. Noiz egin daiteke euskaraz zu zauden lekuan, estatu batuetan, nola bizi daiteke euskaraz bertan? Herri askotan oraindik euskara bizi da. Eta ejemplo bat luzatuko dut, Txino, hori Kalifornian dago, eta han bizi diren euskaldun gaztek, 18 urtekoak edo gazteokoak ere, euskara gupetalaxe egiten dute. Hori, atxik dute, eduki dute beren familietan. San Franciscon, hai dira guain boga programa horrekin, gaztentza jarri dute beren goizeko eskola esaten diotena, orai dire gazteri erakusten eta handioa gazten dute. Boizin oso indar handikoa 3 grupo dauzkatean gazteentzako eta gainera beste 2 larrientzako jarri dauzkate organizatu eskola bezala euskara ikasteko eta boga usatzen dute eta gainera aparte beste beren materialak. Eta guiominenek guk ere oaintxea egera jarri dauzkagu denak segitzeko beste ekestilen oaintzatuko dira, Txinon oaintzatuko dira eskola bezala boga horrekin programa hortan zartzeko beren irakasleekin eta behar diren gauza guztiekin eta 3 edo 4 aparte Ziarolen ere bai.
Ez dut pentsatzen erreza izango danik euskara perfektua egitea. Baina nire gogoa da gutxinez Euskal Herrira joaten direnen izpatzuk ezan eta elkarrekin komunikatzeko modu bat izatea, euskara basiko bat hartzea. Horrelako zenbat izango dira, horrelakoak Martin Estatu Batuetan. Zenbat izango dute gaitasuna euskaraz egiteko? Zenbat jende ezaz galdetzen dirazu? Hori da. Gaur bertan eunka dago jendea euskara egiten duenak Estatu Batuetan. Eta hori pentsatzen du afitzea, oan bertan bogako klaseak hartzen nahi direnak egongo dira denetara endagarretan arretik gora. Batzuek pentsatuko dute, eta zer dela eta egiten den alegin hau, hain urruti izan da, euskal kulturari eusteko green hori ze zentzua daukan? Etxetik hain urrun egon da. Hori zabaltzen, ez dago erreza, baina aida zabaltzen. Eta hori, nik parte hartzen dut eta lagun honak bat dauzkat. Nik ezatzen dut mitinguz izan, kulturaren erroa hori dela. Hizkuntzaik gabe zaila dela kultura egitzen. Hemen pasadena da, dantzak eta hori eman zaiozen meritu gehiagoz, hizkuntzari baino lehen, eta oain horrengatik egera euskarakin bizkat atzeratuagoak. Hori lehen beste dantza eta gauzekin bezala izan du balitz hizkuntza eman balitzaio, oain dela urte zail bat, gaur askoz gora egongo zen, baina berandu hobeta sekula baino, eta pentsatzen dut elduden urte mordotan ioko dela. Gure mitinetan da gauzetan hori daukagu gauzarik prinsipalanetako bat. Okera duzu, Jose Mari, nahi izan ez gero, edozen gauza, galdetzeko. Bai, ni Martini galdetuko nioke nabaritu gote duten teknologia berrien eragine, ez da? Bai, hori hortan hortik laguntza handi izan dudu, eta 2002an lehenbizi, ni alkartu nintzenen ortokulturakoaten eta horiekin, lehenbizi aurre programa ekarri gendun, uraztan zailagoa ibiltzeko. Gero nik esan nioten, internetaz bidez behar zela, zerbait hemen leku oso zabala zidela, eta zaila zela biltzen jendea, eta interneten bidez etxetik eta egiteko moduak. Orduan, hauzen bai arrek egin zuen programa hori ikusi nuen, eta hori gustetu zitzaidan. Eta zan nioten, ikustazue, honek egin guluken Estatu Batuetan lan asko hobea guretzako, eta ja hau konsegitu liteken. Eta hori de konsegitu ziguten, horreken nahi gira guain zabaltzen. Orain baditugu puntu batzuetan, hasi egiten dira, eta gero organitzen, baina hortik laguntza badugu, baina barrenez egitan horiekin mengo irakasia eta erakusteko, eta hortan komunikazio ondia jazten egera, eta hortan egin dugu aurrerapenakoan momentu hontan. Nik uste dute egia da, eta barnetegiak aipatu duzu, eta nik uste dute hori beharrezko dela. Gaur egun hori zabalik daude, eta bai beren kasuan eta baita beste organizazioetan ere. Dena den mintza praktikan, gero eta gehiago erabiltzen ari gara internet bera ere, eta guk esate baterako Euskozare gure zarean badaukagu komunitate bat, momentu honetan munduan zehar hainbat euskaltzale batez ere Hego Ameriketan ari diren zenbait euskaltzale edo zenbait ikasle erabiltzen ari dena, eta beraien artean praktikak egiten dituzte, eta mintza praktika egiten dute, etxetik atera gabe titulu edo testu bat egin, eta hor ere sekulako aurrerapena, kostoa ere ez da, izan ere interneteko kostoa
txikitsua da, eta nik uste dut teknologia berriak, nahiz eta gezura dirudien, Euskadi sekulako mesedea egin dieze bete. Gazko teknologiakin sekulu baino errezago da jendeekin komunikatzea eta gauza hori segitzea. Horregatik boga programa hori internetez bidez baita gau. Horrekin oso komunikabide oso ona dago. Eta nik aurrerapena oso bizkorra ikusten dut, ez da erreza. Hizkuntza hori hemen hazi hori zabaltzea eta handitzea, baina ikusten dut modu oso bizkorra dagoela momentu honetan. Beste Jon Izurzade oso langile hona da, hortan ari dena, gure komunikazioan dago denakin, eta internetekin ongi komunikatzen du, bi hizkuntzak ongi ibiltzen ditu, eta aikera oso lan, nola esango nuke, lan etorkizun honak ikusten den lanak egiten nuen momentu honetan. Txikitxoek ere ikasten dute euskara. Ikusi ditugu irudiak, adibidez, hemendik eta txikitxoekin ere egiten dela lan, baina ikasten dute, ala horiek galdu dute euskara bat. Ez, txikitxoak haitira, goizin oso indarren haitira momentu honetan, erakusten diote, eta San Francisco nere bai, gero udaleku hor biltzen dira gazteak, hor aurten lehen baino gehiago sartu dugu euskararen erakuste hau, eta modu diferentzean, ez zuzenean klasean bezala, sartu nahi dugu, dantzatan usutzen diren hitzak denak euskaraz egitera, jokuetan nahi direnak, museen nahi direnak, kantuk euskaraz egitea, dena, haigera programan modu askotara euskaraz egiteko moduan sartzen gazte horientzeko. Dena, izango da, elkar arteko izketa, behar bada komunikatuko usatuko dut inglesa, baina beste onduan denak igeltzeko euskaraz egiteko asmoakin. Entzuten duzuna da Jose Mariren mobila. Igandea izan arren berdin dio. Lanian jarraitzen du. Martin, nik komentatu nahi nizun, ikusi ditu dela argazki batzuk lehengo aztekoak zerien, Renoko eskolastean, eta txikituak workshop horietan, talerretan, eta, bueno, benetan itxaropentsu, sentitu nahiz, horri begira, eta nik uste dute lan politia egiten ari dela. Bestardetik, nik uste dut euskara eta hizkuntza edozein hizkuntzak ere donde erreferentzia eduki behar du, ezta? Eta ez dela bakarrik lehen ez dakit esan dute duzun zu, baina ez dut uste helburua izan beharko lukeenik ere, minta praktikan, sekulako gaitasuna edo sekulako euskaldun peto eta borobilak izatea, bezik nik uste dut kanpoan dauden edo, kanpoan zerbait zatearen gero eta batuago gaudelako komunikabide enbidez, ezta? Baina zen nahi duke, askotan importanteagoa dela erreferente bat izatea, hau da, sensazio bat edukitea, hizkuntza batekiko sentimentua nolabait, ezta? Eta nik uste dut hizkuntzak egiten duela batu egiten gaituela. Nik horri ematen dio. Nik uste dut azia erein eta erein egiten baldin baduzue, fruituak emango ditu horrek, ezta? Fruituak emango ditu, ez dire alien izango euskaldun beteak, baina erreferenteak izango dira edo erreferentzia bat izango da bereintzak beti izkera edo hizkuntza. Nik uste dut horretan lan egin behar duzuela eta lan egin behar dugula denok. Bai, ez lehen esan dutela, ez dut pentsatzen euskara kompleto hartu guen asko izango direnik, baina euskarera joaten badira eta agur egiteko eta jana eskarteko eta gauze basiko batzutako
ikasten badute, laguntza handia. Eta beste gauz bat, hemen joaten dena ikusten duna da, Euskal Herri joaten geranean. Hemengo batek, bi hitz egiten baitu dute, horko jendeari emozio handi bat ematen dio. Horko jendeak hartzen du ere oso gauza handitako bat bezala. Nire emazteak indut ejemplo bat, horrean lareta negozian joan zenen, pentsatzen zuen erderakin ibiligarko zu bat, hau estudiatu zuen. Eta gero, motxkel ditzen zen, jende maietan da, dena euskera. Eta biharren itzulirako prestatu zen, hemen euskera naten eta euskera ikusten da eitu gara kolegioan, eta hanek ondu da, eta hartutu batzu. Eta gero, itzoiekin oso harroako sentitzen zen ondoren, tarteka iztatzuk esan eta ulertu egiten zituen. Eta horiekin, orain erdera ez du begiratu nahi, aritzen dena da euskera ikasten. Zuk aipatzen duzu hori, nik urte batzuk gehiago uste ditu dara zu baino, nik gogoratzen dut lehen da biziko euskaldunak oinatira etorri zirenean, eta hor eman zuten golpea, eta izan ere, etortzen ziren, nik uste dut horreneko aldiz, etortzen ziren, holan errezkaran eta muntzoka Euskal Herria, holako talde bat, eta herriarentzat izan zen zirragarria, ikusten nola, gaztetxo batzuk, batzuk Novioketik, edo beste batzuk San Franciscotik, eta etortzen zirenak, euskaldunak zirela, ikusten dute herri zumiarentzat, hemengo herri zumiarentzat, ulertezina zen ura, hau nundik etorri dira, nik hori guretako eredugarria, baina baita beraientzako nolabait adoregarria ere. Nik dute adore eta kemen ematen dira. Eta holako esperientzia batek ikustea, hemen ulertua direla, eta hemen bizi egin daitezkela eurak anikazitakoarekin. Eta, Martin, agurtzeko, zeure bizitza erabat egina estatu batuetan, ja ez zara itxuliko. Itzultzen naiz horrela. Ni itzultzen naiz gauza onantzako, oporretzako. Baina bizitza erabat egina duzu estatu batuetan bezalde. Bai, hemen goldizianen jarri daukagu eta hemen bekeren negozio eta gauzekin segitu behar. Baina esan nahi nuzek euskaldun gauzekin, hori beste gauza bezin indarzu edo gogozu irten dugu hemen. Asteburu hontan izan dugu sari hartze bat boizin, hori eman dirat bersolari, hemengo bersolari eta euskaldun euskarari laguntza izan naizelako, eta pozan hartzen du momentu horietan, egin den lan antzeko norbaitek ikusi du zerbait eta mediko zaundi ematen dit. Zer zara, Martin, estatu batetako bertsolaririk dena zara? Hori nik ez dut ezar, baina beti ere zari eman dira. Noiz eramango dugu Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia goizera edo? Ibili ditugu zenbait jolaz, zerbait egiteko bertsolari alkatea, bertsolari festa hola gisa hortara. Hemen ez dago hor bezala prestatzerik, hemengo bertsolarik ez dago horko nivelik. Baina, apustuz aparte, nik uste egin ditekela bertsolari festa bat, horkoak egarri eta hemengoakin. Hor lehen egin dena, alarita mezozkien egin zena zen, kilometroak ospatuzun munduko bertsolarien saioa, Bautigarren, hasta nire parte hartu nuen hemendik bideokonferentziaz. Eta hori izan da dena batera edo ni hemendik eta Rosei hobenak handik egin gendu saioa oso politatea zen. Eta zenbat bertsolari zarete, han? Karla biltzen geranak lau. Bai. Bi San Francisco bizi dira, bat Rino Nevadan, eta ni hemen denetatik aparte,
Urbillo minen bai. Ikusi dut azu lehen batean ere, Renon izan dela olako jaialdi bat, ezta? Bai. Eta itutzaile batekin, mailea, ezta? Bai. Itutzaile batek jenteari itutzaiko. Oso polita, oso polita. Ia itu diran, nik goizin egon beharren aurten da, galdetu intzirazten nino, ez ezaken hain beste denbora aztu. Bi tokietan ez, eta gainera karia merezi zuen, ezta? Zer ordu duzu? Orain estatu batuetan? Hemen beratziak, beratzi-terdiak. Goizeko beratzi-terdiak? Zortzi-terdiak. Zortzi-terdiak. Bai. Eta gurtzen baldin bagara bertso baten bitartez? Bueno. Venga, Martin. Entzuten dizu Araba osoak, eta aukera, estatu batuetatik bertso bat entzuteko, Martin Goikoetxearen ahotan. Aurretik pentsa gabean egon, euki ere ez nula eukiko. Baina euskera edukitzen dut, nik maitean erekiko. Euskere berrau salbak zaiguzu, eskatzen dut San Francisco, orain artean bizi gerata, bizi gaitezen betiko. Oso ondo, Martin, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zueri. Urren arte. Urren arte, agur. Harritzen gaitu euskalduna hauen gora berek, behintzat ni, ez dakit, zu agian oitu hau zaude, oso marri. Egia da, bueno, pues, egia da ere beste gauza bat, gero eta jente gehiago dagoela lotxak enduta euskal gauzetarako, munduan. Badago, bueno, nik aipatu delen zera, ezta? Euskosare, gure zarea, eta Euskosaren bitartez antolatzen ari gara gure aportazioa, gure ekarpena euskaren nazioarteko egunerako, ezta? Eta Euskosaren aurkitu daitezke, momentu honetan, 189 edo 190 bat persona munduan zehar, euren ikasketak, euren ikerketa lanak egiten ari direnak, euskal kulturak euren herrietan izandako eraginari buruz. Harrigarria da Korea batean, edo Japoian, edo Australian aurkitzea, euskal kulturari buruz interesatuta dauden personak. Claro, hori ondela gutxi arte oso zaila zen hori egitea, bakoitza zegoen bere aldetik, noizean behin karta bat bilatzen zuten, edo telefono dei bat, baina gaur egun, telekomunikazio eta teknologia horriek ahalbidetu dute, komunikazio bat, eta komunikazio beterri du, hainbat bitxikeri, eta horietako bada, deskubritzen ari gara mundu bat. Askotan esaten dute, hangoek edo diasporakoek edo kanpokoek gu nolakoa garen, edo Euskal Herria zer den, ikusi behar dut, eta guk ikusi behar dugut nola dauden, eta zentzu dian eurek, eta nola egiten ari dien, eta nolako sentimentu erekin bizi dira. Eta horregatik nik uste dut, Martinen moduko ejempluak zorionez ugaritzen ari gara. Aipatu duzu Euskosare eta entzule asko eta asko ez dute jakingo, zer den Euskosare eta zein egin duzu Euskosareren inguruan. Euskosare, ume bat, ume jaio berria, zuzen izan nahi du munduan zehar barreiatuta edo zakabanatuta edo bizi diren euskaldunen topagune bat, komentatu duena, pizkate jakin dezagun edo jakin dezaten eurek Euskal Herria zer den, errealitatean zer den, zer nolako errealitatearekin topo egin dezaketen, alde guztitatik bare kultura, osasunintan, edo hezkuntzan, edo garraioetan, edo komunikabideetan, edo hainbat eta hainbat turismo, komerzioan, industrian eta bat. Eta baita ere guk ere jakin dezagun, euskaldunok munduan dauden euskaldunok zertan ari diren, eta zer nolako errealitateak sortu dituzten, zer nolako
enpresak egin dituzten, eta zenolako indarra eta nolako presentzia daukaten munduan, eta denok eduki dezagun olako sensazio bat, euskaldun izatearen sensazioa. Izan daiteke euskaldun, izan daiteke euskaldun espainol, izan daiteke argentinar espainol, argentinar euskaldun, izan daiteke, izan ere, gehienok edo, batek edo dago amen zera, olako tesi bat gaur egun ez dagoela diaspora, daudela argentinar euskaldunak, txilenar euskaldunak, eta izan ere, desagertu da emigrazioa mendik, desagertu zen 50 edo urte bietan, lehengo mendean. Orduan, han dauden euskaldunak eta euskaldunen edo amendik joandakoen zenu alabak eta bertako dira. Orduan, ez daukate, gehienok ez daukate onerako izutzeko asmorik, baina bai sentimentu hori gordetzen dutela, Orduan, zaten dira, diaspora, beste gauza, diaspora beti desiatzen nahiena getortzeko, edo izutzeko, ez ni ziletarra nahi. Orduan, hori ere ezagutu da, eta ezagutu daren moduan, Madrilen biziren euskaldun jatorriko, zime alaba, nolakoa dira, eta, presentzia nolakoa dira, euskosare hori izan edo, topagune bat, ez bilgune bat. Eta funtsezkoa dugu, aurtengo euskararen nazarteko egunean, euskosareren inguruan hainbat ekimen antolatu direlako eta martxan daude, dagoeneko? Bai, horrela da, azaroan hogetabian, aurkeztu zen gure ekimen nagusia, lehen komentatu dudan bezala eusko ikaskuntzak sorturiko eguna da. Baina horrek ez duzan nahi, erreibindikatzen jarenik guretzako egun hori betik, hori euskararen egunen eta hori euskal herrikoa. Baina gogoratzea ez dago ezki. Ez dago gaizki, baina guk egiten duguna da gure aportazioa. Egun horri zenolako aportazioa eman genezai jokeen, eta aztertu genuen, eta guri ditzen egun, euskosaren bitartez egin genezakela olako gauza poli bat. Zer egin genuen? Eusko ikaskuntzaren barruan, olako aitorpen bat, zehatu genuen olako zera bat, zehatu genuen olako aitorpen bat, eta aitorpen horri atxikimenduak bialtzea. Baina mundu guztik, eta benetan, gauza igarria da, biltzen ari diren zer, eta izan ere, abenduaren 3 bitartean, zabalik egongo da, eta bakoitzak eman ahal izango du bere atxikimendua nahi izan ezkero. Baita ere, badago, eskosaren badago, eta horri dedikatu diogun, eskeni diogun, eta artean badago, gero bezetoki bat, bakoitzak bere mezua kriatzeko euskararekin lotuta. Gero, entzungai daude, hainbat grabazio guetako importanteak, izateatrako, gure artxiboetara jo dugu, eta, hainbat eta hainbat jenderen agotxak errekuperatu ditugu, baina irutu zaigu, izateatrako, gaur egun, internazionala dugun personaje bat Bernardo Atxaga. Bernardo Atxagaren bere iritzia euskarari buruzkoa eta hori ipini dugu, entzungai, gazteleraz eta euskeraz dago. Eta baita ere, iruditu zaigu importante, Jesus Altunarena. Jesus Altuna oso aitorpen zorrotza du euskarata, eta hori ipini genuen ikusteko. Eta gero, sartu dugu bai, Martin Goikotxearena, Nagokoa delako, eta Zeba Argentinako presidentearena, eta bera. Eta gero, abenduaren 3 egin nahi duguna da, nago kanpaina bat mundu guztien, ez? Ia SMS-en bitartez, gaiote garen, edatzeko pizkat oihartzun hau, ez? Ni bialtzen baldin baditut, 25 SMS, agian beste horrek bialdi doan izango ditu, beste 10 bakoitzak, eta pizkat edatzen bagoaz gure zare hori. Beraz esaten den pasalo, ospetxo hori. Hori da, pasalo, eta eslogan batekin, konkretuki utzi euskarari izango da, eta espainolez izango da, engantzatzen euskara, olako zerbait, eta frantzesez eta inglesez, eta bakoitzan nahi duen hizkuntzan izango da. Eta helburua, eta gero, helburua izango da, baita ere komunikabideak, euskosarekin lotuta dauden enga komunikabideek euren mezuak botako dituzte, eta orduan gure asmoa litzake, abenduaren 3 ia gure oihartzuna iritzi ote den 5 milioi pertsona. Euskal Herrian 3 milioi, baina ez gara,
Baina munduan asko gehiago dira, euskaldun jatorrikoak, asko gehiago baino, eta horren ez da izan. Eta gaina ez da zerretik izan behar bakarrik euskaldun, entzun dezatela, Europak entzun dezala, daukagula hizkuntza bat, eta Ameriketan ere, goi Ameriketan, Ipar Ameriketan, eta baita egoa niretan, entzun dezatela, eta euskara biziela, euskara izan nahi duela hizkuntza moderno bat, eta, bere eskubide guztiak dituela, bizirik irauteko izan ere, altunak dioen moduan, benetan errekomendatzen dudan zera grabazioa da, altunak jasotunak arkeologo handiak esaten duen bezala, prehistoriatik bizirik dugun gauza bakarra da euskara. Eta hori hiltzen usteko gai baldin badara gure. Zer moduzko, arrara izan du ekimen honek, instituzioetan, aipatu honen berri eman duzuenean, jendeak nola hartu du? Bueno, pues nola hartuko du, izan ere gu ez gatoz beti izan dugu, gu ez gatoz inor ordezkatera, orduan guk egiten duguna da gure aletxoa ipintzen dugu egun horretan, hau da, eta nik uste dut, inor ez dela harritu, baizik eta, nik uste dut, ez bidezkoa, ezin nik uste dut, ikaskuntzari eskatu behar zaion gauza bada. Badela, zera, egun horretan euskararen alde zerret egitea, eta edutut dugu, gu sortu genuela, eta, zegokigula horrekin jarritea. Euskal ikaskuntzaren irudia ez da benetazkoa, esan nahi dut. Askok eta askok, entzule asko ez dakit, baina biztanle asko eta askok pentsatzen dute, Euskal ikaskuntza beste mendetako ez dakitze elkartzea dela, jende, baina jende nagusia bakarri dagola bertan, zarrak eta ilustratuak, darriz, hori eta horrela ez da inoiz izan horrela. Ez da inoiz horrela izan, hala ere, batzu ez pentsatzen dute, baina hemen teknologia berriak erabiliz, eta... Euskal ikaskuntza bihurtu da, dudarik gabe, esategatako teknologia berrietan erreferentzia munduan. Euskal ikaskuntzak daukan, bere webetan dituen datu base zera, euskal kulturari buruzko datu baseak dira munduan dauden handienak. Gu daukagun enziklopedia zeta baterako, milaka persona sartzen dira. Guk daukagun aztekaria Euskonius, irurogei persona diferente irakurtzen dute. Hori da erreferente bat. Topiko horiek zaila da, izan ere, badirudi zarapataratzen duen erakundea bakarrik dela gaztea, eta hori eta horrela. Euskal ikaskuntza gaur egun momentu enten bataz besteko adina izango da 40 urtea da iritsiko. Izan ere, noski unibertsitatetik eta auzotzen diren, eta areago, unibertsitatean dauden ikasleak badira gure bazkide. Horrek noski horreko berria suposatzen du, eta noski bazitugu adinduak ere ni neu, esate batera ego, mai gorderik gora nagoelako, baina asko gazteagoak ere, eta hori dira gure etorkizuna, eta hori esker, datorren zerien egun horretan, abenduaren iguan ikusiko dugun horretan, nik uste dut gehienak gazteak izango dira. Lehengo egunean, mai honetan egon zen Txema Ramiro de la Piscina. Txema Ramiro de la Piscina Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, kazetaria egineko burua izan zen Araban, hemen ere laguntzen du Radio Vitorian, komentarietan eta goizeko informatiboan, eta bere ustetan Araban esaten zuen, ni ez nago horrekin ados, ez nago berarekin bat, baina bere ustetan euskararen erabilera soziala Araban gero eta txikiagoa da. Eta nire ustetan berriz gero eta handiagoa da. Zelan ikusten duzu zeu, presumak. Erabilera soziala, kalean. Hori, erreferentzia bat hartu beharko da. Noiz, baino. Orain dela 8 urte edo. Agian beste hizkuntza batzuk ere egiten direlako kabian, ez da? Ni horrek harritzen nago, izan ere, kaletzea, arabiera gehiago entzuten duzu zera baino hori dudari gabe. Gazteizen horrek ere suposatzen du zerbait. Nik gauza bat daukat argi. Ondela 8 urte egingo zen euskera, gaur egiten da euskera, baina gauza bat egin du euskera kenuztez. Prestigio irabazi.
nik dut gero eta gehiago irabazten duela esparru prestigio duena. Eta hori gero eta garbiago dago arabar gizartea. Nik ez gehiago ala gutxi horregiko. Agian hori konzeptu hori ere erlaiterizatu egin beharko genuke eta ikusi beharko genuke zer gertatzen ari den Euskal Herrian. Baina niretako euskerak bat ere dudari gabe, 108 urte, baina aurpegi hobea aurkezten du serien dauka araban eta. Nik aipatzen nion aldaketa garrantzitsu bat nire ustetan adibidez da, gero eta arabar gehiago gero eta arabar gehiagok ama hizkuntza euskara dutela. Nik adibide simple bat ipiniko izu, nik euskik askuntzan sekulako langile honak euki ditut araban. Eta ez hori bakarrik araban, baizik eta arabatik beste bulegoetara ere joan dira. Eta arabarrak. Eta hoien gurasoak ez ziren euskatu. Horren, aldo horretikan irabazi dugu desente. Eta langile horien semeak izango dira euskaldunak, eta haiek bai izango dutela euskara ama hizkuntza. Nik dut perspektiba batekin ikusi behar dela, denbora egin, zinetek eta sortzekoak izan, eta oindara sorti urte baino gutxiago, erabiltzea, amairu, eta horrekin noa hori, nik dut perspektiba guztia gorki behar dugula, olako aitorpenak, olako konklusioak atateko. Nestor Bazkarratxea, ezin dugu aztu, egun honen inguruan, Nestor Bazkarratxea, sariak jasotzen ari dela, eta oso gizon handia dugu Euskal Herrian, zertan lagundu du kasuntan, Euskararen nazarteko egunean hizkuntzarekin? Da begira, gure artxiboetara jo genuenean, topo egin nuen, artxiboetan, hain zuzen, 1949an, lehen dariziko egunean, Buenos Aires zen zegoela, errestean, era exiliatu bat zegoen, Nestorrek parte hartu zuela egun horretan, hain zuzen, bere lehen erakusketa plastikoa egiten. Obra piktorikoaren erakusketa bat egin zuen laurak baten. Irakurri nuen hori artxiboan, jo genuen gana, eta esan behar dizu, hau zeta zegoatzen duzu, egia esan berak ez da gogoratu ere zuen egiten. Eta gatean, bera ondien, gaztetxoa, zuen gogoratzen. Baina gero, eman genizkion, erreferentziak hartuta, kontu hartu zen behit, jaiura zela. Han egin zuela erakusketa bai, baina ezekin zergaitik. Orduan, erakutsi genion gure asmoa, Euskalaren nazioarteko eguna, berriz ere, gure aldetik behintzat, martxan ipini nahi genuela, eta nahi genuela, gure ekarpena, gure eskaintza, nolabait hornitzeko, edo apaintzeko, edo identifikatzeko nolabait berak eman zezakeen zera, horako ekarpen artistikoarekin. Eta diseinatu digu oso logo polita, eman genion ideatxo bat, eta berak egin duena Euskararen nazioarteko eguna, ENE horrekin, N, egin duelako logo bat, eta N batekin, mandu itxura, eta nik dut oso polita da. Eta aurtengo gure ekarpenarekin asimilatuko dugu, edo emango dugu hori, eta baita urren gurtetan ere gure eskaintza hori egiteko. Beraz, azaldu duguna hau guztia edo honen guztiaren balantzea nola jakingo da bete dituzuen helburuak, ez dituzuen bete, egingo duzuen nolabait balantzea, jakingo dugu hau gertatukoaren berri izango dugu balantzea. Bai, aurkeztu genuenean gure presidente Feder bateik esaten zuen bezala oso erronka zaila genuen bi arrazoengatik, milioi ikastetako gauza delako eta zaila batez ere neurtzerik edukiko ez dugulako. Orduan, zaila da, baina gai baldin bagara, esate baterako, hiruan badakigu jakin Argentinako hainbat eskoletxetan logoa aurkeztuko dela, atxikimenduak bialtzeko makina batzuk erabiliko diela, ordenador batzuk erabiliko diela, eta hiruan bertan SMS-ak eta bialduko dela.
Bueno, hori lortzen baldin badugu, eta Clarín periodikoan gai baldin bagara agertzeko nota bat, eta da, Clarín irakurtzen baldin badute, 2.000.000 persona Buenos Aires baten, eta hemen ez dugu neurgailurik hori esateko ia lortu ote duguna ez, nik uste dut zerbait berezirik egin dugula. Agian Clarinen agertzen zarete eta mengo batian ez? Egunkari batean, ez emedet? Bueno, hemen ja agertu gara, honekin, orduan irakurri dutenok ere, bueno, pues jakin badaude, oza, nire sartzen dugu, amengo irakurlegoa ere, neski, Eratxe garriozu egunkari bateko zuzendareri. Aizu, Clarinen agertu ginela, eta zeure egunkarian... Hori dugu konponduko egun honekin, eta ez beste 1000 egunekin, Bueno, beraz, ez larritu, SMS bat jasotzen baduzue, abenduaren 3an, eutxi euskarari, euskararen kasuan, eutxi euskarari, beste bati bidali, ez da? Bai, hori da egin garena. Beste bati bidali. Bukatzeko, zerbait ezan nahi duzu, Jose Mari, ja agurtzeko? Bueno, benetan, aukera proietuz, eskuikaskuntza den itzenean, eskertu benetan, bai zuei, hemen ezera, radioetorian jota zua ari zareten guztioi, bai zuri, bai teknikariei eta bat, izan ere, nik uste dut entzutleok ere badakite, baina, guretzat hau sekulako erronka da, izan ere, hemen uin hauetatik entzutearrein, guzti hauek, tortura guzti hauek ipintzen ditu serien, interneten, eta esan ezaket asko eta asko entzuten direla. Asko entzuten dira. Horren ez da txateteko gauza, hemen esaten den gauza bat, Rosarion, edo Wisconsin, edo San Franciscoan, edo Australian entzutea. Eta guetako hori erronka. Eta zuei ezker egiten dugula, eta oso arroko dela. Jose Mari, hau badakizu zuretzia dela, eta nahi duzun arte, beraz. Ni esker. Jose Mari Belezen Benanizabal, gurekin izan dela, gogoan izan ere, gurekin izan degula Martin Goikoetzea estatu batuetatik, North American Basque elkarteen Euskara batzorde burua da Martin, eta berarekin egon gara hasieran. Bere egin beharrak bazitun eta gurtu dugu lehenago. Programan aurreratu egin dugun bezala, beraz, gogoan izan datorren abenduak 3, Euskararen nazioarteko eguna ospatuko da. Hori dela eta mundu mailako ekimen baten plataforma izango da Euskosare. Euskararen nazioarteko eguna eusko ikaskuntzak 1948an sortutako ospakizuna da, eta Euskosarek euskal hizkuntzaren aldeko mezua mundu osora hedatuko du. Informazio gehiagorako, Euskosareko webgunea kontsulta ditzakezue. Gogoan izan, www.euskosare.org. Eta abenduaren 3an, eutxi euskarari, mezua SMS-en bitartez. Zuei, entzule, badakizue, datorren asteburuan beste gai batekin izango gara hemen, eusko ikasuntzaren mai ingurutan, Radio Vitorian. Ordurarte, aio. Para cualquier duda, sugerencia y demás, Eusko Ikaskuntza tiene su sede en Vitoria-Gasteiz, en la calle San Antonio, número 41. Telefono zenbakia, 945-23-12-52. Hau da, 945-23-12-52. Nahi duzunerako, hor gode.